43 pasartea. Eskuak eta oinak elkar harturik ekin zioten zabelari esanaz. O lagun gaiztoa, gure behar eta nekearekin daramatzazu egun gozatsuak. Asetzen zaraian eta edanaz gure irabaziak. Oinekin goa sorora, esku eta oinekin laiatzen da. Maazteak ardorik emango badute, ezin dute eskuen neke handigabe. Aldi askotan beso guztiek adikatu behar dute. Zenbat bider oinez bide luzeak egin behar dira zerbait irabazteko? Zuk, osabel gaiztoa, daramatzazu zure barrunbera gure neke eta izerdi guztien irabaziak, ogia, ardoa eta zerez? Eta asetzen ote zara beti gure irabazia al guztiekin? Guretzat ez dago nekea baizik, ez dugu ezer jaten. Hala bada, ikasi behar duzu behargintzaren bat zer jan izateko. Erabaki dugu guk, ez beharrik egitea zuretzat. Erantzun zien zabelak. Ezarren horrelakoaz motxarrik hartu, ez dakizue nik ezin ezer irabazi dezakedala? Zer behargintza ikasiko dut? Asko zor dizuet egia da. Egiten duzue beharra niretzat, ordea zuek partilizano izarete. Nire barrun bera datorrena, ez da guztia bertan gelditzen. Niretzat behar dudana gorde, alferdena bota, eta zuen ganak igarotzen da bizi eta sendagaiak. Ni jaten ez badut, nola zuek bizi, nola behar egin, elkarri behar diogu lagundu, bada etxe batekoak gera.